Azken urte hauetan, proiektu asko ugaritzen ari dira Gasteizko mendebaldean eta iparraldean. Berrikuntzaren arkoa deitu duten eremu horretan doana Iruña-Okatik Legutioraino. Eta beste zenbait proiektu pentsatuta daude. Batetik BIAP, industrialde berria, Forondaren ondoan, Jaurlaritzak egin nahi duena eremu uholdegarri batean eta horretarako Zaia ibaiari dike erraldoi bat egin behar zaiona. Bestetik, AP batean dagoen etena konpondu nahi da, konpondu nahi zen gutxienez, 2004an proposatu zen errepide erraldoi bat eginez Etxabarri Dibinatik Armiñoiraino. Bestetik, abiadura handiko trena etorriko da eta engantzatuko da gaur egungo trenarekin Jundiz inguruan Adifek jada daukan geltoki intermodalaren inguruan. Jaurlaritzak aukeratu du beste eremu bat, beste geltoki intermodal bat egiteko Jundiz Villodazen, eta asmoa dauka etorkizun batean hori lotzea Forondarekin. Eta horren aurrean EH Bilduk alternatiba bat dauka. Uste dugu ezin dela alde batera utzi Adifek jada badaukala tren geltoki bat merkantzietarako Jundizen, hori handitzeko eta berritzeko 40 milioi inbertituko dituela, eta beraz uste dugu hori izan behar dela zonalde honetan egon behar den geltoki intermodal bakarra. Eta proposatzen duguna da Jaurlaritzak Jundiz Villodaseko eremurako planteatu duen geltoki intermodala beste leku batean egitea. Zergatik? Bikoizketa saihesteko, baina baita ere zadorraren bazterrak ez hondatzeko eta gainera aukeratzeko beste eremu bat uholdegarria ez dena. Zein izango litzateke lekua? Uste dugu Arasur izan behar dela kokapen hori. Arasurrek gainera, uholdegarria ez izateaz gain eta eremu nahiko artifizializatu batean egoteaz gain, bi aukera berri eskaintzen ditu loturen aldetik. AP 78arekin lotura izango luke eta baita ere Bilboko portura doan trenbidearekin. Beraz, uste dugu askoz ere kokapen interesgarriagoa litzatekeela. Eta esan behar da, Jundizeko gaur egun jada dagoen geltokia proposatzen degula lotzea trenez Forondarekin, eta horren alboan kokatuko genuke baita ere errepide berri bat AP batean dagoen etena konponduko lukeena. Beraz, esan bezala, uste dugu gaur egun planteatuta dauden proiektuak objektiboak ez daudela gaizki, baino oso inpaktu handiko proiektuak dira, eta beste modu honetan EH Bilduk planteatu du bezala, uste dugu askoz ere modu iraunkorragoan eta zentzudunagoan egingo liratekeela.